to play. Press start to play. Kaixo. Zelan entzuten zait. Ondo entzuten alda. Jokuarekin batera. Ongi etorri ate eta zio haupa. Eta zelan ikusten da txata, ze txikiago jarri dut. Joku altu egin. Press start to play. Orain joko hobeto. Tirititu. Txata ondo, osea, txata toki hortan ondo dago, ze bereizmena ezberdina da. Osea, Nintendo 64ko pantailaren bereizmena ezberdina da, handiagoa da, orduan pantaila mugitu behar izan dut. Volumena hobeto, perfecto. Volumena hobetu. Txata juntzaigu pixat. Tude pikut. Hobet. Holaxe. Bikainago. Hau bai baioz, lan pixel galean, ez. Txera, korri. Txera, korrika. Beno, ikusi dezazuen, hemen zaudetenak. Ikusi dezazuen. Shop. Hemen dago pixkat sekretuaren gakoa. Kartutxo hontan nahiaina joku sartu lehizke. Eta konfigurazioekin pixkat trasteatzen. Gai izan naiz, zuzenean adabakia sartu eta hemen Super Mario ikusteko. Iruzkin oso luze bat utzi dizut YouTubeen. Mando honena, tu. Mandoak eta astoak. Bai, ate behar zitugu. Behar zaitugu. Press start to play. Asuntoa da, hil nahi detena da Super Mario 64ko testu guztia irakurri. Existitzen den testu guztia irakurri, hola nolabait
euskaratzea egin dutenei justizia egiteko, ez? Norbait egotea testu guztia irakurri duena, nola baita esateko. Eta horixe da, egingo duguna. Espero dut, aste bat baino gehiago ez dirautea, baina tira, disfrutatuko du, bitartean. Atenekatuta dugu. Tasiok denbora behar du asimilatzeko testu hori, gero ikusko dugu testua, nolakoa den. Eta holaxe, hasiko naiz bada. Hey, Mario! Press start to play. Press start to play. Vale. Ez dut uste merezi duenik kamera jartzea oraintxe bertan, ze ni benetan ez dut hemen jolastuko, nik hemen azpian jolastuko dut, eta ez da ezer ikusiko. Gainera argia itzali dut, orduan ez dakit, momenturen batean igual kamera jarri dezaket, baina tira. Gu deskantzatzeko, hori da. Zuet deskantzatu nire streamaren baitan. Jarri dezaket, utzi dezaket hemen goian, baina ez dute zertxo ere ikusiko. Naiz, ez dute hemen jolastuko, hemen azpian jolastuko dut. Eta kamera horrera jarrita ere ez duzute ezer ikusiko, ze mahai azpian jolastuko dut. Orduak ematen zen ditun belarritik tiraka. Horrela. Kontsolan itzulpena hori egin daiteke. Bai ba, kontsolan dut. Indudana da kartutxo honekin, kartutxo berezia, ez da ikusten. Kartutxo berezia da nun joko esartu ditzazkezun. Eta besterik gabe, itzulpenaren adabakiaren itzulpenaren adabakia Roma partxeatzeko erabili, eta ROM hori sartu. Eta voila. Adakizue hardware originalean jolastuko dugula. Beraz, hasiko algara. Gaur egun denetik dagoaz. Nintendo 64 itzultzea uste dut landerrek asko sufritu zuela. Az gaitezen bada. Kartutxo fisikoa gargita genitazke euskarako bertsioarekin. Tasio nahiko zera dabil horrekin. Kamera utziko dut orduan? Pinguinoak hiltzen benetan. Pinguinoak botatzen. Akats batengatik aldapatik bera erortzen zen 3. munduan. Iritsiko gara horra. Hasi egingo naiz ba. Ondo da beritzozu, hemen izar bat lortu nun funtzionatzen zuela jakiteko, baina hemen gaudenez, borratu. Ojo, lehenengo gauza arraroa. Hemen azpian ze jartzen du? Ezabatu. Eta sakatzen dugunean, borratu. Ikusten duzu hemen gainean? Borratu.
Lander, itzuli gure dirua. Ziur, bai ez. Itzuli, kopiatu ondo dago. Puntuazioa. Ikuskatu. Itzuli. Bug report bai. Azkarrean. Beno, A, B, C edo D. Ez du da jola, baina bat esan. A, B, C edo D. Pinguinoen froga gainditzeko paretan zuloa zegoen lehenago iristeko, ez? Ez da nire paranoia. Paretan zegoen bino pinguino handia ez dizuzten B. B. Lehenengo esan duena, irabazi du. Mario inglesez dago. Mario maitea, etortzaitez nire gaztelura. Tarta prestatu dut zuretzat, adeitasunez, perretxiko printxeza. Hau txak ingelesez, mesedez. Bira, Three Dimensions. Mundua. Haupa gaitza, haupa ongi etorri. Kaixo! Bueno, igual beste ahots bat jarri batzaio, ez? Kaixo! Odibidez perretxiko printzesaren gaztelura iritsi zara. Agintea erabiltzea oso erraza da, sakatu A salto egiteko eta B erasotzeko. Inork ez du B erabiltzen. Jo B kartelak irakurtzeko baita. Agintearen estika erabili Mario mugitzeko. Super Mario 64 landeruntzuetak, Xabi Urrutiak eta Gorka Elgezabalek euskaratu dute txalo handi bat. Mutila hoi. Gamer hauntxia elkartearen babesarekin. Orain segi gaztelurantz. Ez du gaztelurantz jarrituko? Itxitrinko, Gauzak irakurriko ditugu, hementxe. Perretxiko printzesaren gaztelua duzu aurrean. Nola dakit. Sakatu A salto egiteko, Z makurtzeko eta B jotzeko, irakurtzeko edo zerbaiti heltzeko. Sakatu B berriz eutxitakoa botatzeko. Ai, naz, erresa izango balitz. Tira. Gara, zuzenean jongo, ze hemen gauzak gehiago doze, Txitsi haragia, Eskalatzea erraza da, zuaitzetara eta zutabetara salto egiterakoan automatikoki helduko dituzu. Jo, atzera jauzi egiteko, objektuari bira emateko, sakatu ezkerra edo eskuina estikean. Gailurrera iritsita, sakatu gora buruz bera jartzeko. Salto eginda, urrun helduko zara, estiloarekin. Guazen bada. Landerrek ez digu gezturrik esan. Hemen bat zegoen zeo zer, ezta? Bere gorputz atalak, aragiak, txitsiak, trinko dituen pertsona, erakargarri eta lerdena. Norekin, nordetaz ari gera? Atetaz. Oi ama, bizitza hau? Txitsi trinko. Hemen uste dut beste badagoela. Igeriketa ikastaroak. Jo A bularri igeriketan aritzeko. Erritmoarekin jota azkarrago ibiliko zara. Sakatu eta mantendu A igerian poliki egiteko. Sakatu gora estikean murgiltzeko eta bota atzera aurra zalera igotzeko. Uretatik kanpora salto egiteko mantendu behera estikean eta sakatu A. Erraza ezta? Eskerrak guztia odakidan bestela, enuke jakingo. Baina gogoratu, Mariok ezin dezake urra azpian arnastu. Itzuli urra zalera airearen bila bizia ustutzen asterakoan. Azken kontutxo bat, ezin dezakezu aterik ireki urra azpian. Desafioa. Berriro ere, gezurrik ez. Oraingoz Landerreri eta kamera untxiari eta gure lagunei aprobatu emango diogu.
Zakit besteri dagoen hemen. Uste dut ezet. Hemen denok zarete txitsitrinkoak. Nik txitsitrinkoarena ez dut harrapatu, Txitsitrinkoarena ez dakit nondik datorren. A ber, txatean zeo zer galdu dudan. Macizo. Txitxien trinkontasuna mantentzera, bale. Hoi da. Beno ba, nik eskipa ez dakit egiten eta irakurtzea etorri gara, beraz, guazen mundu guztiak gehien gorrotoz duen irakurketa egitera. Zea hotx jarri bar diot honi. Arratsaldeon. Ez dozi ez diot jarriko. Lakitu anaiak zuzeneko emanaldiarekin printzesaren gazteluko sarreran. Mario iritsi berri da eta kaldutako botere izarrak bereskuratzen dituela biziko duen guztiak grabatuko dugu. Ofizioko adituak garenez, angelu proposenak erabiliz grabatzen ariko gara, baina ze botoiekin kamera mugi dezakezu. Ikuspegia ezin badugu aldatu, soinu bat entzungo duzu. Gelditu eta sakatu zek gora, inguruko elementuak xehetasun osoz ikusteko. Jokatzen jarraitzeko. R botoiarekin kamera mota alda dezakezu. Informazio gehiago aurkituko duzu bideko karteletan. Urrengor arte. Gimnasiora zoazela. Ai, barkatu ekaitza, etzaitut ikusi zaindu. Gero arte. Ez, bino mundu zoa gorrotu du. Xabierap. Egunon, Xabierap. Arratsaldeon, Gabon. Dena delakoa zure tokian. Zaiatuko era hau. Uf. Hau da, pixkat. Oso zailengo zait. Ongi edorre. Ez da inoretzean aldekizu. Eta ez da itentzituli. Alako zeo zer. Uf, honek. Honeri zea ahots jarriko diot, zea ahots dauka honek. Horako zer bat? Ze pozazu ikustea, printzesa eta di, eta tira, puntu guztia, gaztelu barruan harrapatuta gaude. Bozerre gazteluko izarrak lapurtu eta horien boterea erabilitu bargolan eta horbetan. Puntu propioa sortzeko aldatzera izaita hotxa. Bezedez, berreskuratu botere izarrak. Horien bidu ala erabili beraien boterea buzerre itxizako ateak irekitzeko. Laukela daude lehen solairuan. Boboben barjoretik hasi. Hori da buzerrek itxi ez duen gela bakarra. Zetxarra ez? Zortzi botere izar biltzen dituzunean izarratia duen atea irekitezakezu. Printzesa bentan egun behar da. Mirriren ahotsa jakingo banu. Besterik balda hemen? Esango nuke ez zet. Izarren boterea beharko duzu atea hau irekitzeko. Margolanetan dauden arerioen gandik lorritzazu botere izarrak. Giltza beharko duzu atea irekitzeko. Ate hau irekitzeko 8 izarren boterea behar da, 8 izal falta zaizkizu. 8. Hau ba norbait, todo un txopadeo kerretik. Saiatu gera. Horra beste une batean jungo era. Hau ba norbait, ongi etorri. Hemen... bazen zeo zerrei... Hiru jauzi teknika menderatu beharko dituzu. Lehenik eta behin probatu saltu hirukoitza.
Salto irukoitza ja 3 teknika dira. Korrika hasi eta egin salto 3 aldiz, 1, 2 eta 3. Ondo eginez gero, txingoekin, jauziekin eta ondoren salto ikaragarria egingo duzu. Ondoren luzera saltoa dator. Lasterka egin sakatu Z makurtzeko eta jo A jauzi luzea emateko. Hormako saltorako sakatu A jauzi egiteko eta ondoren ekin salto berriz horma ukitzerakoan. Praktika ezazu. Beno, bat. Ez dago achievement, ez dago lorpenik hemen. 2. Eta... 3. Signa ez bukatu Ocarina of Time ingo dezu zena, horretik itzuli nahi badu. Txiribitorena errazetan, mesedez. Gaztelura edo zein unetan itzuli zaitezke margolaneko munduetatik. Gelditu zaitez, sakatu start jokoa eteteko eta aukeratu irten. Ez dituzu zertan maila bakoitzeko botere izar guztiak bildu behar urrengo mundura joateko. Itzuli beranduago, jaioago aztarenean erronka zailenak gainditzeko. Zer esan nahi diazu, Lander, ez nahi dela nahikoa jaioa joko hontan? Izar bat aurkitzerako anurreko aurkitzeko aholkua agertuko da mailaren hasierako pantailan. Geratzen diren izarretako edozein eskuratu dezakezu, baina. Ez duzu zertan aholkuak aipatutakoa lortu behar. Ez didazu esango zer egin behar eta zer egin behar ez dudan. Ahots gabe geldituko zara, bai. Bonbon bandia tontorrean, bobon gudu zelaia. Maila bat. Teko. Ara, gudu zelai baten erdian zaude. Bowserrek lapurtutako botere izarrak, margolanetako munduetan aurkituko dituzu. Lehenik eta behin bobon lagunarekin hitz egin, sakatu B hitz egiteko. Dudarik gabe lagunduko dizu, eta hala egingo dute beste gunetan sakabanatutako lagunek. Kartelak irakurtzeko, beraien aurrean gelditu eta sakatu B, sakatu A edo B jarraitzeko. Beste pertsonaia bat, orain arte nola egin dut ba, beste pertsonaia batzuekin hitz egiteko jarri beraien aurrean eta sakatu B. Ezin da edo zen izar eskuratu. Kontuz, toraz. Antzekoa da, ez toa den antzekoa da. Kontuz, toraz, bazabentza, ur bomba batek joko zaitu. Bobobetxaiek borroka baite dute, bete da beltzagu erazotzeko bideen bila. Zalaio bataiaren bihurtuta, bobo diar bere atzaparrak botere izarretan jarri zituenetek. Izarra guretzako berreskuratu dezakezu? Igaroztu bila eta bidetik ezkerrera egin bobo bati aurkitzeko. Botere izarra lortzerakoan itzu zaitez gure gana. Biskat Mickey Mouse bai, marrokiarra ez dago nerekin, así que... Ez dugu egin. Azu, arrezko handian dituzu aurrean, adieko, etzun nire aholkua. Aurrean dituzu bizu biak igaro eta ondoren kontuz eroniko diren ur bombekin. Beti totorrean dagoen bobo handia oso indartsua da. Nik jakingo dut indartsua den edo ez. Ez dezazula heldu. Bobo dizkideak gara eta zure alde gaude. Nahi duzunean etor zaitez hitz egitera. Hau da sinatu duzuena. Hau da... Ez duzu zer ulertu. Kartel bat irakurtzeko, jarri aurrean eta sakatu B. Orain egin bezala. Eskerrik asko kapitain onbio. Kupatrupa edo beste izaki batekin hitz egiteko kokatu bere aurrean. Nola kupatrupa edo beste izaki batekin? Besez, berreskuratu Bowserren maila honetan lapurtutako izarrak. Eraso egizu arerioak garaitzeko. Sakatu A salto egiteko eta B erasotzeko. Jo A eta gero B ostiko egiteko. Gauzak hartzeko sakatu B. Gainean daramazuna jaurtitzeko, jo B. Orduan. Hori? Gauzak botatzeko. Bang! Eta, honekin hitz egiteko, gun bat zurekin hitz egiteko, ai, que no!
Karteli ere jarri hau celebre bat, bino ez dute... Narratzaile saiatzen ari naiz. Lau kamera edo ze botoi daude, sakatu ze gora ingurura begiratzeko, estika erabilita. Mario lakituren kamera bidez ikusiko duzu. Joko normalerako gomendatutako kamera da. Angelua alda dezakezu, ze eskubi jota. Jota? Esango dut? Horrela esango dut, bai. Sakatzen baduzu ikuspegia Marioren kamerara aldatuko da bere atzera. Jo berriz lakituren kamerara itzultzeko. Sakatu ze behera Mario urrunagotik ikusteko. Lakituren zein Marioren ikuspegietatik. Lander imitatzen. Behin bakarrik hitz egin dut berekin. Bizkaiera, zalgo banu. Txapel bereziak daude bloke gorrietan, urdinetan eta berdeetan. Maila sekretuetako botoiak zanpatu txapel blokeak aktibatzeko. Ezin dela! Hemendik ustot ez dagoela ezer. Ama. Zita limitatzen zerbait ulertuko genuke, Esango nuke hemen ez dagola bate. Beraz, goruntza. Beste aldean badozte. Hemen ere bado. Wow! Bueno, hola. Kontuz, txain txompa, arrisku handia. Urbildu eta sakatu zen gora, hobeto ikusteko. Beldurgarria, ez da? Taket gaineko txampon gorria ikusten? Zortzi batuta botere izarra azalduko da zubia igarota dagoen landan. Wow! Hau txigabe geldituko naiz lehenengo mailan. Sakatu zeta makurtu eta maldatik bera irristatzeko, edo sakatu zeta airean zaudela lurra jotzeko barkatu. Gelditu makurtu eta saltoekin itzulipurdia egiteko. Lasterkazoa zela makurtu eta jauziekin luzera saltorako. Tirururi. Nekatuko zaitu? Ta normal, bai, noski nekatuko nahuela. Aurrean daukazun silueta izar seinalea da. Zortzi txampon gorriak biltzen dituzunean izarra hemen agertuko da. Dena den ez dauka kriston testu pila, Lehenengo pantailetan bai. Galtzen den jendeari informazioa emateko. Baina gero hurrengo mailatan geroz eta gutxigo dago. Ura eta goxoki pare bat ondoan dituzula jarri behar da hemen. Nik ura hemen daukat. Ura hemen. Eta goxokiak izango dira. Hemen nituela uste nuen. Baina kaxa utzik dago, hau zen nituena. Kaxa utzik dago. Jokosoan ja irakurri duzuna bezain beste testu zegoela. Bueno. Egodun txapela eskuratzen baduzu, ekan egin dezakezu. Salto irukuntza egin, irukoitza egin aireratzeko. Are altuago heltzaitezke kainoi bat erabiltzen baduzu. Ego txapela jantzita. Erabili ze botoiak ingurura begiratzeko ekan zabiltzala, eta sakatu zeta lurreratzeko. Ego txapela eta ipar txapela ere lortuko dut. Hemen ez dago ezer. Ei, hemen beste bat. Hau irakurria daukat. Txikito. Pero era jodit. Au.
Barkatu. Ez, hau ezin da irakurri, bino hau bai. Zu nahi? Ez da bizitaririk onartzen, Bobo Mandiaren dekretuaren izenean. Ez ditut inoiz nire izarrak emango, gazteluaren boterea gordetzen baitute. Bowserren opariak dira. Hauek kokalekuari buruzko zurrumurrurik ez da irtengo nire Espainetatik. Tira ados, hemen doa aholku bat, adi maila hasierako izarren izenei, Bobo Mandia. Uepa. Txokolate beltza ez bada ez dut erosten, bestela ez ditu ez da egun pare bat irauten. Neiz ez mizka usatzen beltza bakarri, baina oreka zeukan frogatzeko ekarri didate. Nola oreka zeukan. Labarretako ertzetatik heldu eta bertatik eseki zaitezke. Askatzeko estika Marioren bizkarraren norabidean mugituta edo zeta botoia jo. Mugitu edo zeta botoia jo. Igotzeko gora mugitu estika edo asakatu ertzetik esekitzerakoan bizkorri gotzeko. Ezin liteke. Wow! La barra. Oreoak. Barkatu. Ay, me muero. Oreoak adiktiboa dira, ni Filipinoak eta... Bueno, oreoak ere bai, oreoak oso adiktiboa dira. Bildu itzazu ahal bezain beste txampon, zure bizia betetzeko balio dute. Bihotz birakariarekin ere bizia berreskura dezakezu. Esan bost aldiz hau. Bihotz birakariarekin ere bizia berreskura dezakezu. 15 munduetan zenbat txampon batu dituzu, ikus dezakezu menuan. 15 munduetan dirudi, 15 munduetan eta 7 itxasoetan barrena murgildu nintzen. Donete raiatuak, txo. Dirua horretarako da, drogatarako. Buah, buah, buah. Ostra, oso zaila da hori egitea. Buah, buah, buah. Buah, buah, handuean bez. Ez donden gaur eta jaben. Blerketen errege. Nora usuatzen zara, nire tontorrean bazan zuen. Nore nintzuenean ikbomzara, berek bai gailur imperialean ba. Nire guardiak zainaztuko zuen duen. Baina ez duzu nikantik eatekingo. Eta ez duzu sekula nire botere izarra lortuko. Buah, buah, buah. Desafioa egiten dizut, Mario. Erakutsi zarek kemena nire izarra nahi baduzu. Bizkarratik heldu eta erregen urratetik bota nazakezu, ez dut uste. Buah, buah, buah. Ai. Uf. Euskarako tres tristes tigres. Buah, buah, buah. Nola ituak ditek metzuk bezalako bengal batek bobop erregeak garatzea. Bini ino batzeko beste bizkorra izan zara. Baina ere hobea izan beharko zara Bowser erregeari bostanetik heldu behin bat diozu. Egin da bezala hemen daukazu izarra Mario. Buah, buah, buah. Nik berrete ikusteko aukeratu bizar hau baina egera benetek. Buah, Apa jargi. Apa katuki zelan, arratsaldeon, ilargi katuki, zautxaden mundu guztia. Gorde eta jarraitu, gorde eta itxi jarraitu gorde gabe.
Lapurtutako botere izarretako bat berreskuratu duzu. Gazteluan itxita dauden ate batzuk ireki ditzakezu hain ere Gipuzkera. Bigarren solairuko printzesaren gelarekin eta lehen solairuko Womko dorlekuaren gelarekin saia zaitez. Bowserren armada indartzen ari da, salba gaitzazu Mario, segi izarren bila. Berriro sartuko naiz, Bobomek, Bobom handiak, badauka beste testu bat, irabazi diozunean, esaten dizu beste zeozer uste dut. Ustra. Uste dut, ez nago oso ziur, baina uste dut baiet. Zenbat izar, pues, goian eskubian ikusi dezakezu, bakarra daramadala. Hemen estarria irakurtzeaz ia suntxitu egin dut. Txikilin Mario. Buah, buah, buah. Buah, handian maiz. Estan den dame. Nesketen errege. Notan sartzeztuara nire tontorrean azualzen. Noten izuenean ikustuara nire galiur imperialena. Nire guardiak zedituko zenituen. Baina ez duzu nigandik iaz egingo. Eta ez duzu sekulan nire botere izarra albortuko. Bezapio egiten dituen, Mario. Berakutzen durak enbena nire izarra nahi baduzu. Bizkarretik beldu eta erregen lorran bezbik botan ondak edu. Ez duzu Hauztut kanpora botatzen badut. Igual kanpora botatzen baldin badut da. Hala, txo. Ostra, kamera. Oindarra daukana, tipuak. Hore txuma izan zaituen. Arauniaren abkadoa errek beharrin betik napo jauzitea. Hori zen uste dut falta zena. Deme bikoizu dikaino izango zinateke marazki bizionetarako, eskerrik asko. Zuzenekoak ez egite hori alerta modua jarteko edo soinu bezala. Hori date, itzuli. Despertadore bezala. Testu guztiak eguneko una bai. Zuer? Joan aizlanitek bezu bezalako beget batek bobo merregeak garaitzea. Bene imamazmeko besteko bizkorra. Izan gozar ba. Baina ere behin ganberko zara Bowser erregeari bultanetik ez dut nahi bat behar du. Agintu bezan da, ebentamkazu izara, Mario. Ni berritik uzek ba? Aukeratu izan hau, baina bizien aurre benutu. Agur. Naiz fijatu, Xavier App. Agurtu zaitut, baina eskerrik asko jarraitzeagatik. Mil esker. Oroitarazi amaitzen dudanean gordetzeko reset sakatu behar detela. Hau sakatzen badut, partida galdu egiten da. Lasterketa kupa azkarrarekin. Kupa mesek zein maidatu ahots desiente bat. Lehenengoa galdu egingo dugu. Lehenengoa galtzeko izango da. Eta galtzailearen zera ikusteko eta bigarrena irabazi egingo diot. Edo irabazten saiatuko naiz. Mierda. Wako, wako? Wako, wako? Wako, wako? Aitzon Mario, begia da, bomba mandia garaitu duzula. Blat, modo inatxuitzeko zera, eta nahiko bizkorra. Zenbatera jokoa dena den. Ni garaitzeko beste azkarra? Ez dut uste? Proban ez du. Zein
iruditzen tontorreraino lasterketa egiten badugu. Zer diozu? Hasi diodanean abiatuko gara. Prest? Ez hasi esaten badiot? Ez du ez derra egiten. Kainoia erabiltzen badut beste zeo zer esaten du. Vale. Ordun hiruak egin behar ditut. Bata kainoiarekin. Vale. Lehenengoa galdu. Bigarrena kainoiarekin erabazi. Eta bestea ezer gabe irabazi. Noain dordoka dela fijatu naizela. Ezagutzen duzue Akiles eta Dordokaren paradoxa. Akilesek, suposatzen da, nortzen kontatzen zuen, ez daki filosofo batek kontatzen zuen. Dordoka, nola baitez, arerio baten atzetik une oro bere erdia, bere edo segunduro, bere distantziaren erdia irabazita ere, inoiz ez zarela iritsiko arerioa gainditzera edo garaitzera. Eta kontatzen du Akiles eta Dordokarekin, ez? Dordoka aurrean doala ere, Akilesek segunduro edo unero Dordokarekiko daukan distantziaren erdia irabazten dion arren, inoiz ez du guztiz irabaziko. Historia klase bat emango dizuet, ez? Esan nahi dudan bakarra da, Dordokak barre egiten diola Akilesi. Dordoka badakielako nahita nahi ez irabaziko duela, beti Dordokak irabaziko duela, eta Akilesi barre egiteko noizean behin buelta ematen duela, eta zenten diola, Akiles, pero... Ai, zintzen hau txa. Baku, irabazitu, eta zuk galdu. Ez ibili txantxetan kupa azkarrarekin. Zorte hobea izan urrengoan. Eta bain uste dut irten naitekela hemendik. Aio mazte txarra. Zenonen paradoxa, ez dakit zer edo non. Behar nuen zuzenekoa. Vale. Orain kainoiekin orduan. Azkerrik asko Mario, bobo bat dia gauza ez utxa baino ez da orain. Alere gazteluko borroka hasi baino ez da ekin. Beste arari batzuek gainerako botere izarrak dituzte. Izar gehiago lortzen bat dituzu, puntu berrietara erapako zaituzten ate berriak ireki ditzazkezu. Tite bobo bat izkideak zure zaitaude. Hitz egin beraiekin kainoiak prestatuko dizkizute. Popopak ezalean gara eta ez dugu kainoiik erabiltzen. Baina aireratzeko gogoekin bazabiltza ez digu axola piztea. Baina honetarako kainoi guztiak prestatuko ditugu, zuk erabiltzeko. Bida jora izan? Hau txaldatzen zaitu neoro. Egan daiteko prest, egin salto kainoira. Hor, zati bat goian bizia jartzen dabe lekuan grafikoa Photoshopen euskaratute. Botatzen duen izlako izarra lortzeko kainoia erabide ditzazkezu. Apuntatu estikarekin eta sakatu tiro egiteko. Zuhaitzak eta maztak erabili lurreratzeko. Zuhaitzak eta maztak, pues mazte bale. Guago? Aitzo Mario, egia da bobo batia garaitu duzula. Ez dakizea hotxe egitera iratzen. Lan, oso indartsua izango zara, eta nahiko bizkorra. Zenbatera jokoa dena den? Ni garaitzeko besteko azkarra? Ez dut uste. Proba nazazu. Zer iruditzen totorrera jo lasterketa egiten badugu. Zer diozu? Haze diozunean abiatuko gara. Prest? Asi.
Ah, Xabi bera zuzera. Ze ona. Hori eta maila sarrako maila grafikoa. Ona, eskerrik asko Xabi, zuri ere bai. Barkatu? Barkatu galduko du. Hola, Hilda. Mamma mia! Ay, que me muero. Besitos. Uf. Ai. Guaku, zenbatera jokoa dena den. Ni garaitzeko besteko azkarra ez dut uste. Argi duzu. Zer iruditzen tortore haien lasterketa egiten badugu. Zer diozu? Hazi diozunean abiatuko gara. Prest? Hazi. Ai, ama. La Virgen. Zer broma hau. Kainoiena ez da neria, Ai ama bategaz nere ai ama izango zen. No. Bueno, balio digu. Ai. Marratxoa besterik ez zitzetan geldatzen. Buh. Mamma mia! Aquí te espero. Guaku! Aizu! Ez egin iruzurrik niri! Zirkuitu osoa zeharkatu behar duzu. Etorri benetan lasterka egin nahi duzunean. Ei. Eskerrik asko norbait. Hortaz abixatzeagatik. Beno ba, orain bai. Let's go! Azkena. Guaku! Aizu Mario, egia da bobon handia garaitu duzula? Latz! Oso indartsua izango zara eta nahiko bizkorra. Zenbatera jokoa dena den? Ni garaitzeko besteko azkarra? Ez dut uste. Proban ezazu, zer iruditzen totorrera jo lasterketa egiten badugu. Zer diozu? Hazi diozunean abiatuko gara. Prest? Hazi! Hau pakiles. En serio? Oendik galduko dut. Ez nabil oso fin gaur, Ez nabil oso fin. Barkatu?
Uff! Ba, espada, buelta oso emango dut. Haupa ez dañu! Gaizki egin dugun... Gaizki egin dugun diroriroriroririrora. Wako, wako. Ufa, ufa. Benetan bizkorra, zara. Tximista baino azkarrakoa. Hori durarik gabe irabazi duzu. Ei! Uf! Lasterketa kupa azkarrarekin. Ur pixka behar dut, Nere deskantxurako pantaila honetan jarraituko dut. Ur pixkat. Zeruko irlara tiro egin. Let's go. Dabadabadadam-dadam-tam. Dabadabadadam-dadam-tam. Tarantam-tarantam. Bueno, apustuak emango diot lehenengoan edo ez? Ez. Ez da pentsatu ere. Mea... Mira, speedrun strats. Boom! Salto bakarrean. Hiru botere izar berreskuratu dituzu. Hiru bat dituzten ateak zabalditzakezu orain. Irekitako mailetara itzul zaitezke. Arerioak gero eta zitaragoak izango dira. Adibili beraz. Bilatu 8 txanpon gorriak. Let's go. Gorriak eta bi ikusiko ditugu bilatzeko. Gorriak eta bi, hori existitzen da. Gorriak ikusiko ditugu, bereak eta bi ikusiko ditu. Arba zegoen beste bat. Jesus Christ. Uf, oso gaizki kontrolatzen ari naiz, Hori da nere arkade mandoa ez daukadalako. Ez daki zuzena den nik entzun izan dut, neri entzungo zen idan. Zorakeriak esaten aurrena. Googleen agertzen da, eta ChatGPTen seguro baita ere. Azkena Irlan dago, ez da? Edo ez. Euskaltzaindia approved. Zuaitzean eskarrik asko estainu eta bestea hemen. Suprima la del pueblo. Ez nola da, nola da? Hogei mugimenduak zaiak izango dira. Opa, Mario.
Ez nuen igo nahi. Herrikoren guzina hori da. Suprima esos documentos, por favor. Mantendu eta spameatu dezakezu ez irristatzeko. Mantenduz da. Iristen da, nik esango nuke ezetz. Bo. Bikaina. Bosetan agorako izango da, baina bizia dion lekuan pizza ikusten du gainera azpiko marrazkiakin bat nator. Guztiz. Eta hau dago. Apustuak. Apustuak. Hori irakurri aldut. Hori ez dut irakurri. Pizza neurgailua. Bloke korrian dagoen egotun txapela jantzita, egin salto irukoitza egan hasteko, erabili estika Mario kontrolatzeko, atzera egin igotzeko, sakatu aurrerantz behera joateko eta sakatu zeta lurreratzeko. Batzuetan txamponen eraztun bat igarota edo mailako gune sekretu bat aurkituta, zenbaki gorri bat azalduko da. Zenbakirekin izar sekretua lortuko duzu. Iritsi zara hartxitzen gan fede gehiago bezez, baritarrera da zentzua dauka. Pizza da bere bizia. Mamma mia! Nere fedea hemen dago. Ez igual gorago? Buuuu! Osta, osta. Here we go! Zein da hurrengoa? Egan egitearena hori da ezin... Bueno, egin daiteke bino ez dut egingo. Mario zeruan egan, hori ez, hurrengora jungo gara. Híbrido. Híbrido? Híbrido? Izarren botereari erantzunez atea ireki da. Híbrido? Ei, banekin hemen bat zegoela. Noiz benka horma Noiz benka horma ikusezinen aurka talka egingo duzu margolanen munduetako ertzetan. Egan egin bitartean joz gero, atzerantz egingo duzu. Atzerantz bizitzan, gotorleku egalaria. Txoene? Lehioa itxiko dut. Kaizo. Kaizo Mario. Kaizo Mario. Toa dauetako bat. Ez daukata hotxik, Bowserrek lapurtu ditu izarrak, dik deuk ikusetut. Sei izar eskutatu ditu baina bakoitzeak, baina eziko dituzu guztiak aurkitu txapel botoiak aktibatu arte. Bildutako izarrak baina bakoitzaren hasierako pantailara gertuko dira. Garaitutako aredioak berriz ikusteko aukeratu horien irabazitako izarrak. Uste dut aurreko toadek beste ahots bat zeukala, bino lorearen barruan horrela da. Wompen blokea koskatu. Wompen blokea koskatu. Koskame esta payaso. Kaixo. Hey.
Lakitu anaiak Marioren aurrerapenen zuzenekoa eskaintzen gabiltza. Arerioak ez ohartarazteko teknika ikastear dago. Hau da gakoa. Astiro ibili behar da isilpean aritzeko. Lehenago aipatutako grabaketa teknikekin bukatzeko, kamera biratzeko ze eskubi eta ze ezker erabili ditzakezu. Sakatu zebean kamera urruntzeko. Soinu bat entzungo duzu, kamera ezin duzunean gehiago urrundu. Womp gotorlekua. Ahí va, ama. Uf. Traspase hori? Lo nago lotia naizelako eragozpenak ez ditut gustuko isilka ibili mesedez. Tin, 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 tin. Tin, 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 tin. Aurrean daukazun silueta izar seinalea da. 8 txanpon gorriak biltzen dituzunean, izarra hemen agertuko da. Hori bagenekien. Posten naiz ni aina ondo pasatzen ari zaretela jakitean. Ez, hemen gero ontza dago, ez? Gero... Txokolatezko ontza. Ontza gero, ontza hurrengo pantailan. Mamma mia! Ez nago bat ere bizkorre, Hau irakurri eta dago. Barkatu. Beranoa, ze ustut behar beste badagoela. Oie. Txapel bereziak daude bloke korrietan, urdinetan eta berdeetan. Hau irakurri dugu. Maila sekretuetako botoiak zanpatu txapel blokeak aktibatzeko. Pizza janga bere. Botatzen ditugu. Korroskadak. Aizu, oldarkor. Bidezidorra. Bidezidorra estua da hemen. Hartu lasai, ezin daiteke mendik gailurrera igo. Eta arazoak ekiditen bazabiltza ez esnatu lotan dagoen inor. Mugitu astiro kontu zibili. Neri bost! Bueno, vale. Kontuz, zubi estua, astiro zeharkatu. Labarraren ertzetik jauzi egin eta bertan heltzaitezke. Ondoren bazterretik igo zaitezke, geldiro. Askatzeko sakatu zeta edo ekin atzera estikarekin. Ikotzeko sakatu gora estikean, azkar igotzeko sakatua botoia. Ez dakit zergatik ari nezen horrela izketan, bino hori tokatu da, eta... Txo, gaizki. Ez gaizki ez, hemengoa irakurri nahi nuen. Argi ez bazegoen. Apurtu txampon urdinen blokea lurra zeta botoiarekin kolpekatuta. Txampon urdin batek bost txampon horiren balioa dauka. Baina azkarri bili, txamponak desagertu egingo dira segundo batzuk igarota. Nola da zeta hori. Oso guztiz nahi da. Nork eduki du zalantza. Zalantza, balantza. Gauzak irakurtzeko etorri gara ona. Beste ezer. Bueno. Pararararatarata. Hemen bidozte.
Eskalatzea erraza da. Zuhaitzetara eta zutabeetara salto egiterakoan automatikoki helduko dituzu. Jo atzera jauzi egiteko. Objektuari bira emateko sakatu ezkerra edo eskuina estikean. Gailurrera iritsita sakatu gora buruz behera jartzeko. Salto eginda urrun helduko zara estiloarekin. Hau ere irakurri dugu. Beak eta plataforma. Sakatu ze gora ingurura begiratzeko. Bea ezazu guztia. Sakatu erre Marioren kamerara aldatzeko. Mario jarraitzen du une oro. Sakatu erre berriz lakituren kamerara aldatzeko. Eten jokoa eta aldatu kamera mota finkoa erre mantenduta. Froga ezazu. Begira. Begira. HD-en hartu. HD grafiko hauen baitan. Boi ez nuen ezagutzen. Ez neukan ideiarik hortaz. Ezaguna izango zen, baina zindagizuet ez neukala ideiarik hori sikiera. Eta hortik zeruran indoala, are gutxiago. Ai, ama. Hau paketa da. En fin. Bo, nik uste klip desente atzeratzeko badugula hemen, ez da? Ez ez siglemiki truko berria aurkitu duzula bai. Ostra, honek ere ahotsa dauka, Jon pixkat. Urtaktikoa. Une batean Super Mariotik irtengo naiz, eta World of Warcraftera jungo gara, bale? Hau palazo txapel, ongi etorri. Benetan atzerren dago. Zuen etxeak eta gazteluak eraikitzen ditugu. Zuen bideak zolatzen ditugu. Eta alderiko zapaltzen zabiltate. Ezkerrak eman dizkigu zuen bai? Ez. Behar dituzu horietako handide gainean garbituko. Zapatu egingo zaitut. Arazorik horrekin. Zaiatu nahi berritzen Mengel hori. Ha! Alemanian jaioan naiz Angela Mengel deitzen didate. Oh. Ze norbait ez zaizu gustatu? Ez, berrez berrenduta. Horrea baino ez da ez azken finean. Irabazi egin duzu, arrezatzu hau. Zer duzu norbait, nere gauzekin? Marka berria eztarrian geldituko zaidana. Gotorlekuaren gailurrera. Hau igotzea besterik ez da, ezta? Uf. Murlok hori ezustekoan arrapatu nahu, bale. Polita izan da, ordea. Wow!
Badakit ez dela hemen, baina... Ez hau ontarako bakarrik da, bale. Vale. Tenemos Lasto Chapel. Ongi etorri. Gure... Gure paketeatze ontara. Eta ongi etorri ahotsen mundura. Atxoen ahotsen mundura. Streamerra izateko atxoa naiz izan ere. Here we go! Espazioan barrena noa azken bi jokoekin. Warhammer. Arre. Tira atxoa ahotsak. Zeru urdinera tiro egin. Haize polita zeru urdinera tiro egin. Let's go! Aupa kaixo. Aupa kaixo, ongi etorri kaixo. Space Marine B eta Mass Effect B. Espero disfrutatzen aritzea. Hau txigabe. Aupa, kanjoia prestatu dezut. Buu, beste zeo zer esan prest nabilela. Egin salto kanjoia. Egan egiteko prest. Ai, hor pixkat Mickey Mouse, Moki Mouse. Etzera Genshinetik atera. Zein da? Hemengoa da, ezta? Hori da. Ikusi ondoren, erraza da esatea. Here we go! Horma leherrarazi. Nola horma leherrarazi? Betzen... Zeru urdinera tiro egin. Ez da hori. Let's go! Zeru urdinera tiro egin. Paso de tu culo. Hore zaila izango da. Ez du soinurik egin. Ez du soinurik egin. Hut! Zea hotz jarriko diogu honi. Zar batena, gazte batena. Zar batena. Nor dago hor? Nork esnatu nau? Ekun sentia da oraindik lotarako ordua. Aizu, izarrik dagoenez, zergatik ez duzu egaldi laburra egiten. Sakatu eta batendua niri eusteko. Askatua jarekiteko. Daituzun lekura eramango zaitut. Atizirik erizpeari eta eutxigor. Ez dit aldatzen uzten.
5 urte falta zaio amaitzeko. Xenoak akatzen ibili naiz eta banago, ondo. Pasaren egunen Harry Potter Lego ibili nintzen eta zuzeneko ereki barrunen, baina benetan pakete bat naiz. Ni nahiko paketeatzen ari naiz gure gure Mariorekin, Eta slow run bat daukat nere pean. A ver, pixa gehiago irekiko gara. Tu. Albo batera botan hau, Ze hona izan zen hori, Felipe. Zer izan zen hona, guapi? A ver, kamera hau. Hori da, erregaren antza neukala, Feliperen antza. 8 botere izar berreskuratu dituzu, izar handiaren atea ireki dezakezu. Bowser dago bertan printzesaren deia entzuten? Ez ba? Zer urdinera tiro egin ez dakit zer den hori. Let's go. Bai, Feliperena ze izan zen kontra. Ez zen duela inbeste izan, urtetxo bat edo. Erabiltzaile batek esan zian, Tú, que pareces el rey Felipe. Daisy printzesa honena. Baina. Aha. Badago saltoren bat, ez? Hau izango alda. Barkatu? Porfa, please. Babia. Urtetxo bat, bai. Hau da, zeru urdinera tiro egin. Txanpongorriak zeruko irlan. Denak zeruan daude? Ez daudenak, kenduta beste guztiak bai. Hemen azpian ere bat badago, ez? O ez? Edo nahastuta nabil. Plin. Boa, eskerrik asko norbait, trukazo horrengatik. Ez naiz arriskatuko. Ze nahiko dorpe nabil. Nahiko mengel. Zer esan dut? Faltan nitun,
zuzenekoak. Egia esan oso ondo pasatu izan dut zuzenekotan. Eta hontan ere oso ondo pasatzen ari naiz, egia esan. Nahiko graziosoa da sortu dugun komunidadea, naiz eta, bueno. Inork ez dikun kaso zipitzik ere egiten. Zenbat pasa dira 3.000 tuitzetik? 2021 izan zen ura? Eta oraindik jendea dago esanez... Zer da Twitch? Keskese? Hei, eskerrik asko jarri. Ez dakit zer den ona, ados. Nik ez da ere, ez dakit zer den ona izatea. Joko hontan. A ver. Input lag. Ez du zentzurik. Kamera mugitzen da. Gure euskal etiketa nun da? Ez, emulatzaileari ez dindion deporatu. Real hardware. Pixat. Komunitate graziosoa. Hala da. Zein da euskal etiketa? Euskal etiketarena ez dut harrapatu. Ez da rapat. Ostratxo, hain naiz oso gaixi jolasten, Ez dut lorik egin barkatu. Oso urdurinengoen jakinda. Zuzeneko hauekin beharra neukala. Chiquito. Chiquito, chiquito. Chiquito, chiquito. Chiquito. Zein zen 3.000 tuitzen helburu nagusia doble mauler. Dirua lortzea, ez. Etiketa. Hartu zure etiketa, mesedezko jaso etiketa, por favor. Karo, bai. Eusko labela. Eusko labela. Eta utzi gaituzte A2 belas. Benintzen oroitzen sikiera. Twitch bela. Gatu bela. A ver. Kamera hauz, Kamera kafe. Beta ez duzula marrazki izunok inoiz itzuli, ni hau hori entzun daukat ETB-en. Ni naiz ETB-ko marrazki izun guztiak itzuli dituen pertsona bakarra. Nik neuk bakarrik itzuli ditut, denak. Nik uste nuen Arkakusoren saltxarrosa programa zela 3.000 tuitza. Pos, izan daiteke. Erori itxitako irlara. Ni YouTube 500 jarraitzailea heldu naiz, hau palasto txapel. Hau pai.
Hau nola katzen dira? Holaxe ez? Lo egon behar dute? Banekin irukiak... Bai, kristona, oso ona. Very well. Irukiak telesaion entzundan ukala zure ahotsa. Ane, Helene eta Terese. Zorgin aspertua. Orain Nobitaren ahotsa jarri. Ai, alko banu. Naiz gai sikiera ahotsa hauek mantentzeko. Eta egon behar dut hemen. Doraemon! Doraemonen ahots mitikoa, imaginatzen ezin dut hori egin. Hiru txampon besterik ez. Eskerrik asko. Bai, bosteun dira, Bosteun dira. Doble mauler 2024. Suneorena ere oso ona zen, kriston bikoizlea. Bai. Suneorena eta Sintxanena berdina dela ikasi dut. Duela oso gutxi. Ze gauzatxo bat prestatuta daukat horrekin. Eta Sintxanena hotxa behar nuen, baina Suneorena hots bera da. Nahi zorbitzen emakume honen izena. Niko Robineran orden jakin nahiko nuke. Baina eskuaraz. Hauek ere... Bai, enekien. Ostra, 81 ja da, Baietz azken segunduan erori. Ze baziletan leheno bi aldiz. Bi aldiz jota bota egin dut. Eta orain? Ze kamera giratzen da. Kamera alproja. Izena ez, baina bera aurpegia gogoratzen dut. Ehun txampon bildu dituzu. Mario gazteluko boterea bere ganatu du. Partidak orde nahi duzu? Bai, nozki. Ongi etorri egodun txapelaren botoiaren mailara. Zapaldu dorrean dagoen botoi gorria. Aktibatzerakoan bloke gorri guztiak solido egingo dira. Probatu egodun txapela eginekan salto irukoitzarekin eta sakatu zeta lurreratzeko. Estikean atzera jo gora egiteko eta aurrera eman jaisteko. Hegazkin bat pilotatuko bazenu bezala. Gaur daramaten erritmoarekin. Ai, egodun txapela aktibatu duzu. Ego txapelak bloke gorrietatik eskura ditzakezu. Hori nahi gabe pasa dut. Gorde nahi duzu? Bai.
Txo... Ez da iristen. Zan behar nun, ez du hartzen. Ona. Itziar Gomez. Eskerrik asko, Ibaiox. Gorde eta jarraitu. Orain hemengoak hartu ditzazket. Hola, nire hautsari deskantsu pixka bat emateko. Eta aurrengoa, pinguinoen herrietara joango gera. Hemengo guztiak egin ondoren. Let's go. Usopen hauts bikoizlearekin arazoak edo izan zituela. Ze pena. Utziko zaituzte afaltzera noa, honegin ate, honegin. Euskal Encodings bait opera. Galdera bat Twitzerlioko besen txata jartzeko nondik hartu behar da linka. Link edo esteka. Nik nondik hartzen dut? Nik uste dut Streamlabset ikasten dudala. Streamlabs. Edo igual hartu dezaket alertatatik baita ere. Txoine, begiratzen ari naiz. Stream Manager. Ez, egia esan ez dakit. Oraintxe bertan ez dakit esaten nondik hartzen dudan. Nik uste dut Streamlabs erabiltzen dudala, bino gero badago aukera bat orain, gaur egun, Twitchetik zuzenean hartzeko uste dut. Ez dakit hori egin dudan... Apustua, lehenengoan ez dio dala ematen. Txo. Galdu naiz. Twitchen panela jartzen den tokian dagoela esango nuke bai hori. Noiz bait egin nuen ba, lehenengoan hori. Tu. Hola, bai. Ados adizkideok. Adoskideok. Here we go. Mario zeruan egan. Txaintxonpen kaiolan. Let's go. Hilda nago.
Uf. Bazila da. Eskerrak inteligentea nahi zen. Ez pentsa. Super. Here we go! Zarain bai, egun lortzea gelditzen zait. Zakita jola duen. Zein dugun... Pibiribiribiribiribim. Hemen txampon piloa dago. Ez gora, ez jun. Suntxituko altzara horren aurka. Boom! Oh. Bazilatu gabe, eh? Matematikari konflikzioa kontuan ez hartzea esaten ditutenean, hala da. Oliba olioz gainezka dago eta. Gezurra baldin bada, zientzia frikzioa deitzen zaio. Boa. Ez du teknikak funtzionatu. Eskerrik asko, ez nuen ezagutzen, teknika. Osa, banekien zei teknika zen, baina ez dakit nola egiten zen. Beste galdera izkide maiteo, nire huekan kaskarra eta karra eta berri bat erozta pentsatzen ez norbaitek, gomendiorik. Norbaitek, norbait, gomendiorik. 1080p, 60 frame segunduko. Nik gomendiorik ez dut, ez horren inguruan ez daukat, ideiarik. Berrogeita amairu bakarrik. Berrogei eta amairu. Ara. Eta iritsi ba. Zure etxeko lainoa maite dugu. Gamekin gainera ordenagailuan oso toki arraroan daukat jarria. Nik ez daukat ordenagailuan ere. Oh, maixula natu. Berrogeita hemezortzi bakarrik, baina ondozte txamponak hemen mundu hontan. Kalkulo bikaina. Kalkulo de culo.
Badakin ondozten txampona. Hori nahi gabe hartuko dut. Bat, bera ere ez dut hartu. Horre egiteko asmo nuen, baina azten nindo ITV-ko bikoiztari famatu bat argidatzenekoak egiten. Aste azkenean. Astean zehar bada eta ez bada oso goiz ez dut uste galduko dudanik. Ze beste aldera jundira? Hemen sosten txampon sekretuak. Entzun duzute inoiz el sekreto de Super Mario. Epaileen gauzak dira. Que Mario. Here we go! Ehun txampon bildu dituzu, Mario gazteluko boterea bere ganatu du. Partidak orde nahi duzu? Bai. Here we go! Jokoaren kama ez da apur bat kaotikoa. Ni eskuz aldatu dezaket, Baina batzutan toki xelebreren batean gelditu egiten da, eta berriro angelu hon bat ematea zaila da. Izotzaren mundura joango gera, lagunok. Uste dut txiste bat galdu dudala. Izarren botereari erantzunez atea ireki da. Uste dut nik ere txisteren bat galdu dudala, Gelditu eta sakatuz eta makurtzeko ondoren sakatua. Itzuli purdia egiteko, alboko itzuli purdirako, lasterka egin bira eman eta salto egizu, leku garaietara, heltzeko balio dute biek. Easy. Mendiotzotza, txirrista irrista daka. Let's go! Lurrezko mendiaren gailurrean zaude. Kontu zoru irristakorrarekin, mesedez denik eza behin sartu basetxera. Irakurtzera bizar zuri ez da tximinietatik bera jaisten den bakarra. Etor zaitez etxolaren jabea. Julian Yankee, osta, Julian Yankee hori berria da. Bada beste horren batez. Ongi etorri erulezko txirristara. Azkar jaizteko sakatu gorantza estikean, geldotzeko sakatu atzera. Me. Hau da, atek zioena.
Baina honela ezin zaio... Honela ezin zaio... Zerari... Pinguinoari irabazi. Norbait ezakit ikusi duzun bino, irten da bideo bat nun esplikatzen duten nola lortu ate hontatik barrura sartzeko. Ate hontatik ezin da sartu. Bueno, lortu dute hemendik barruruntz sartzea. Honek zeo zer esaten du? Nire haurtxoa ikusi duzu. Motuko aurrik ederrena da. Nire mokoa daukala diote. Ez dut non galdu dudan oroitzen. Zarrin bila geratu naiz eta ondoren ez dakit. Ez naiz gogoratzen. Here we go. Gure pingu. Txirrista irrista daka. Galdutako pinguino txikia. Let's go. Ei, hemen beste bat. Pinguino hartzetik botatzea urratxetakoa da? Maybe? Kontuz, arrakala beretan hotza duzu azpian. Ei, hau ezagutzen nuen. Beti iruditu zait fascinantea, ez dakit nola esan, etxola hau hemen egotea. Ez dago ez dute arrokarik ez ezer jarri, etxola jarri dute arrakalaren ertzean. Iskinetik iskinera. Eta beti eman dit nolabaiteko bertigo zerbait, imaginazioa jarri berda, bertan, bino, tira. Minecraft oso Minecraft guztiz. Nontzegon beste txikia? Zaltzegon hemendik. Hiltze sendoa ditu arkaitzen sarturik izan behar da. Hori ez da nire haurtxoa. Bere gurasoak arduratu ibili behar dira. Arduratuta ibili behar dira. Orain, zuzara bere gurasoa. Eta horrela lagunok sortzen dira aurrak. Toki batera zoaz eta norbaitek aurru bat egozten dizu? Euskal hiltzeak. Teletransporte hau ez dijoa, ez? Ez dabil. Kume lapurtu den trama. Ke tramas. Nik ez dakit hemendi botatzen, Nik ez dakit, bide osoa egingo dut, edo saiatuko naiz. Ostra. Bueno, hor gelditu da. Mario, please. Ez dut saltatu nahi. Vale.
nire hautsa preziatu aurkitu duzu. Non egon zara? Nola eskertuko dizut, Mario? Ara, hautsi daukat, izarra. Tori, gorte ezazu nire betiko esker onarekin. Here we go! Keroren hautsa antza duzu oraingo honetan. Ez dut ikusi. Gero. Pinguino handiaren lasterketa. Let's go! Bale, hemen ere, trampa egin, galdu, eta irabaztea izango da zailena. Irabazten saiatzen baldin banaiz, Iepa Mario lagun, permotuz. Etorri hona, azkarri bizatzen ditu irenetarikoa dirudizu. Nik neukondo dakiz zer den bizkorra izatea, kirristalarien munduko txapelduna naiz. Lasterketatxo bat, prest. ez ez esaten badiot? Así. Keroro sargentua. Ai... Mamma mia! Gauza gehiagi pasa zaizkit burutik. Let's go! Akaso... Trampa lehenengo, trampa da erraxena, trampa soinetik entzeko. Trampa egita da erraxena. Trampa... ondorengoa da. Hori ez da trampa. Mamma mia! Hori etzen trampa. Let's go! Trampa zulotik joatea da. Hemen dago trampa. Irabazioa bino trampa egin digula esango digu. Mario lagun, ez zara trampa egiten ariko ez da? Lasterbideak ez zaude onartuta. Deskalifikatuta zaude. Ez egin tramparik urrengoan. Beu. Hemen usten nau. Let's go! Beste da iritsi eta galtzea, eta beste da irabaztea. Irabazten saiatuko naiz, segurazki ez diot irabaziko, ze ez daukat oso kontrola handia. Gauzatxo bat esan behar dut aitzaki bezala, gure ez dela PAL, NTSC dela. Eta jokoa 60 hertziotara dijoala, bueno, 30 hertziotara dijoala, PAL originala 25 zijoalarik eta horrek bistan nola baiteko zailtasunak sortzen dizkit. Let's go! Tramparik ez zegoen arauetan. Objection! Ez zegoen araurik.
Zegoen araurik zuztenean. Xetasuna gora bera. Baina ez dago emulatzailerik hemen. Baina, a ber, bai, aitzaki bezala simaz. Osa, ez da aitzakia gaixi jolazten ez dakitxo. Baina egia da, orain osa, ni ez nagola, bueno, ni ez nagola dutua, ez horrek ez du jola. Jokoa, pal jokoa, hor, eskubirago egin behar dut. Pal jokoa, 25 dijoala, eta bertsio hau, adabakia, euskal adabakia daukan bertsioa 30 dijoala. Hobeto dijoa, benetan, zago aitzakiarik. Ai, ematxo maitia. Pal agujero! Paleto! Ah! Mamma mia! Mamma mia. Mina, Mina. Hego! Irristalarien munduko txapelduna. Barkatu. Irristalarien munduko txapelduna naiz. Lasterketatxo bat. Prist. Tu emozionatu da, Mario Mamma mia! Wariorekin errexago. Hego! Nintendo 64ko maindoa maite duzu. Nostalgiagatik maite dut eta ez dakit, espaziuntzi bat dirudielako maite dut. Baina joystickak kriston mina ematen du. Hola ibiltzea kriston mina ematen du. Birazte, gorria dena. Tu. Bale, azkena galtzea izango da eta listo. Oie! Nire marka birrindu duzu. Panekien nik izugarriena zinela. Orain azkarrena zarela erakutsi duzu gainera. Ezin dizut urrezko dominarik eskaini, baina tori izarra horren horrez. Irabazi egin duzu. Joystiko berena, bai. Atz lodiak sendotzeko joystiko honena. Zerbaitikatik aldatu zuten ala da, ozta bai guztiz. Joystick honekin entrenatu dezakezu beste joystick errexagotarako. Joystick honekin entrenatzen dute edozein joysticken speedrunetan. Hego! No! Pinguinora itzuli behar dugu. Azkeneko testua ikusi dezagun. Nik esango nuke 10etan... Hego! 10etan edo gelditu, ez dakit, 10 akaso. Gustora zaudete, maite zaituztet. Ba, Ez du ezer berrik esatzen, ez? Iepa, Mario lagun, zer moduz? Etorri ona. Azkarri irristatzen direnetarikoa dirudizu. Nik neuk ondo dakit zer den bizkorra izatea. Irristalarien munduko txapeluna naiz. Lasterketatxo bat? Orain galtzera.
Saltzaile Mario. Inbar deguna da, ezer hori. Bueno. Igual, abiadura pixkat hartuta. Ostra, lagatu da horre. Ni gustut, abiadura gabe, horko kurba ezin dela pasa. Kurba gustut, abiadura gabe ezin dela pasa, zerria. No, zerria. Eta hemen bai, gelditu. Tu, kriston atera diote, Irabazi dut eta zuk galdu. Ez zara makala, baina errestatzaile hobea naiz. Tortea hobea izan urrengoan. Hemezortzi izar eta zenbat denbora daramat? 2 ordu. Izar gutxiago lortu nituen 2 ordutan aurreko slow runean. Zortzi txampon gorriren txirrista izoztua. Let's go. Letzako! Hemen ez tozte, ez da? Horbean bat ikusi dugu. Eta gero igo ninteke, Txirrista izoztua hemen dago izan ere. Txo! Bidali ez nau ba. Juantxa, mire gorputza urstu egin da. Piluataren batekin topo egin duzu azken aldian. Gorputz berria ondo etorriko litzaidake. Haze hotza, nire aurpegia izoztu egingo da. Ba... berriro hasieraren bila. Ai, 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 hor bat zegon bat. Hau ez dut irakurri. Abisatu du nazazue. Kontuz arrakala beretan hotza duzu azpian, arrakala hotza. Arrakala hotza, nahi za jola dit arrakala hotza izateak. ¿Qué me va a jolar a mí? Hola, bai. Badakizuen horbait baino kasu edo baino tuen itzultzen ari den, ala itzulpen eskuragarri dagoen, nire joko gogokoena dira. Euskaraz esan nahi duzu? Uste dut orain banjo kasuirenak egin litezkeela ez oso zail. Bazileta hori. Baina, ze bazilada izan da hori. Ez dakit, ez dut uste daudenik edo intentziorik daukatenik. Baina dena da, igual Landerreri galdetu eta ea hori nola egiten den. Abeira nontzagon. Bale, hori etzen justu nahi nuena. Niakira ez da belino, gemera untxiko taldean ez da zer aipatu behintzat. Zeintzuk egin daitezke, nik esango nuke, orain... Osea, doztenak ingenieritza... Nola da?
ingeniaritza inbertsoa. Alderantzizko ingeniaritza daukatenak. Banjo Kazooie, Ocarina of Time, Super Mario 64 eta Perfect Dark direla. Igual Majora's Mask ere bai. A ber, al principios bat baino gehi, asko. Denak. Azkenean, bino erraxena esan ditudanako esango nuke. Niak ez da inor. Bale, horrez. Aruntza ez dago ez errez. Bestean non aurkitu dut. Beste bat hemen. Tu. Leave me alone. Zeran Nintendo 64ko jokoak berez itzultzea oso zaila da. Dekonpilatu dituztenak esango nuke testua zuzenan aldatu daitekeela, baina beste guztiak keba. Banjo Kazooie izango litzake beste bat. Hori ere pasatuta daukat. Hau memoriaz dakit eta nahiko paketeatzen ari naiz gaur, baina orokorrean da joku bat ezagutzen dudana. Bai, listo? Listo, Calixtux. Orduan pentsatze dut nahiko azkartxo egingo dudala. Eta egia esan irakurtzeko geroz eta gutxiago dago. Zakurraren putza. Zuzen ama behinkatu da. Zu arriskatuko? Gorroto nau. Gorroto nau. Jokoak ez daun maite. Hola, mai. Tiririri. 54. Beste baterako emango aldigu. Afaltzera noa ondo segi, eskerrik asko pasatzeatik ilargi eta honegin. Ez dakit itzultzerakoan egongo naizen. Akaso animatuko naiz pantaila hau iztera, baina gehiago ez. Elur panpinak buruak galdu du. Let's go. Zenbat buru, hainbat aburu. Hemen ez dago ezer, ez? Buru eder bat behar dut nire sol batek gainean. Gorputz baten pila eta biten sol baita ezagutzen. Hala bada zure atzetik noa. Hori ez da nire atzetik txo. Ez diot jo.
Kotxo, nire gorputza hartu egin da. Pilotaren batekin topo egin duzu azken aldian, gorputz berria ondo torriko litzaidake, atze hotzan nire horpegia izoztu egingo da. Gora igotzen banaiz jarraitzen du? Gora igotzen banaiz jarraitu egingo aldu mesedez horrego niretzat zergatik gorroto nauzu joko madarikatu zergatik ez didazu deskantxurik ematen oraingoan mesedez, naiz hain txarra. Akaso bai? Gaizki jokatzen ari naiz. Erortzeko zorian. Zuri amaigabean. Buru eder baten bila, gabiltza zoratzen. Trampatia, Lena. Barkatu? Hau pixka eta raroa da, batzutan funtzionatzen du, bestetan ez. Really? Really, Mario? Zerra joko ondo dakidan, Abenzoz. Bai... Itzel, gorputz bikaina, toriz duretzako oparitxoa. Berotan sartzeko balioko dizu. Ezkerrak, ez, oso arraroa da hemengo hitboxa. Hitboxa. Elur patilla burua galdu du. Orbetatik saltoka. Eta nola noa, hormeta? Bombarekin igual. Kainoia ez, hori. Bueno, dorra azpitik igual baita ere. Kolpe kutxa. Kolpe kutxa. Bai, nik ere holako zeo zer ditu izan diot. Zer da? Fede saltoa? Nork bozkatzen du Fede saltoa? Beste aldetik uste dut jun naitekela, igo naiteke hemendik. Kalte hutsa esan duzu noiz bait. Nik kalte kutxa izango da bai. Kalte kutxa.
Ez lortu. Ha! Nik ere ez dut uste lortuko danik, baina arreak. Aupa, kanjoia prestatuko dizut. Gaming. Eta orain badakizu zer den honena. Ara salto egiteko ez daukat espaziorik eta erori egingo naiz. Egin salto kanjoia, egan egiteko prest. Arriskua, haize bolada indartsuak. Haizeak eroso itzultzeko balio dezake. Baina nik aruntza iritsi nahi dut. Ei, ez. Orain honena izango da, kainoian jaurtik eta hain txarra izango dela. Pasa egingo naizela. Zakit. Hau edo berago. Sufritu dut, Tu. Koloretxo horiek hor oso gaixi jarriak, Igo zaitez maldatik gora luzera saltuarekin. Laster gazi sakatu zeta eta ekin jauzi. Pues jauzi. Hormako saltoa gogoratzen? Toki garaietara iristeko menderatzea beharrezkoa da. Erabilezazu hormatik hormara saltoka egiteko. Sakatu estika joan nahi duzun norabidenan, jauzi egiterakoan abiadura areagotzeko. Praktika ezazu. Ba ez, hori etzen egin fede jauzia. Aizu. Nintzen oroitzen hori irristakorra zenik. Eta begira izotzezkoa dela, Hori ikusi dudala, baina tira. Bazoaz, mila eskerka iso, hemendik basatzeagatik, eta ondo izan. Gero arti. Agur kaixo. Agur kaixo. Agur jaunak. Haze bertigoa. Ondo izan. Zaituztean, whatever. Yupa. Irrista daka. Non dago txampon gehiago? Ez dut ustea jola duenik. Ai, bi falta. Nadain saltorik ezinez, eginez. Azkarregi digoa. Ez ditut salto egin, ez ditut gainekoak harrapatu.
Txo. Txo. Mamma mia! Mamma mia. Let's go! Zirrizti mirrizti. Ho! Ia denak. Ipurdiz hobe. Aha, total? Bakarra ere ez hartzeko. Hemengo guztiekin kriston pila dira, 70 errestan bakarrik. Hemen behan beste lau. Oie. Ez erorten direla, txeketa. Hemen beste bat. Hemen beste lau. Hogei gelditzen dira, Hogei gelditzen dira. Txamponak note dira. Alde hortan badaude batzuk, baina oso gutxi. Eta hemen goian badago heriotza. Bueno. Serio? Hoek erortzen dira? Ni bezala? Serio? Bai, goian. Dino badakizu ze dorpen hauen gaur. Nago, 30 frame segunduko irudi tasa ontara ohitua. Teknika hori kristona, eskerrik asko esateagatik. Aipamena egiteagatik. Hemen da, orain asuntoa da, eskubi ala ezker. Bi txampon urdin eta eriosa, ia, herriosa. Bai, non zen? Hemen. Mamma mia! Let's go! Ze? Ze amorrua! Are gutxiago hartu ditut oraingoan. Ze amorrua, ze gaizki, ze nazka, guata naz. Mamma mia! Mamma mia. Let's go! Ez ezin dut kontzentrazioa galdu.
Ezin dut kontzentrazioa galdu. Bueno, aurrekoaren antzeko. Atzekoaren aurreko. Lau gutxigo, baino tira. Urduri nago. Guztionen errua itzultzaiena da. Jokoari zerbait egin diote eta okerrago dijoa. Ez. Ez da egia izango. Igual goitik saiatuko naiz. Zuzen ama bedinkatua, gaizki jutea gauza da, eta bestea gaur, mozkorra, o... Mario, what happening? What is happening? Men bat zeuden beste batzuk, ez da? Ai. Eta azken hiruak. Vale. Un txampon bildu dituzu, Mario gazteluko boterea bereganatu du. Partida gorde nahi duzu? Bueno. Hogeita bi. Gelditzen zait hemen betik. Hemengo hau. Orgoiko bi izar. 74 zentimetroko errendirazio distantziarekin normala txampona ez aurkitzea horrela da bai. 74 idatzi nahi zenun. Eta Bowserra. Bowser ederra. Gauzatxo bat egingo dut. Uste dut hemen bizitza mordoa dagoela, edo 5 balio duen bizitza dagoela, edo halako zeo zer, badago hemen, ez? 5 balio duen, 5eko bizitza daukan, resetez itzali, 1000 esker norbait. Beno, 5 ez dira, baina ia. Ba, nastuko nintzen. Hori izango da dagoen bakarra, eta... Eta kito. Pentsatzen nuen, bazela bat... 5ekoa. Beno, zeiru dute zaizue? Esperientzia. Ni hemen besteren bat bilatzen dudan bitartean, 2 ordutxo. Gustatuko litzaidake badakit Tasiok esan dula asteazkenean egin nahi duela. Igual sinkronizatu gaitezke. Ze ni aste artean ezingo dut, segurazki. Eta orduan asteazkenera pasako nuke. Eskerrik asko Tasio. Igual hitz egin dezakegu, nahi baduzu. Bueno, ez dut uste, hemengo ere ez da izango. Hitz egingo dugu sinkronizatzeko. Eskerrik asko Ibaioz. Negiden beste testu zeukanik jokoak egia esan. Ja, normalean ez duzu irakurtzen. Eta...
Normalean guzti hauetaz paso egite duzu, hemen 3 bat aurkitu ditugu, kanpoan beste bat, eta hola, bino guai ezakit. Polita da, euskaraz dena egotea. Eta holaxe, ba, gutxika pasatzen jungo era, espero dut urrengorako, ba, pixka bat, ez dakit, pizkorrao egotea, nire atzekin eta nire burmuinarekin, ez da hola oso ondo. Hotxen eta kantatzea bikaina izan da, azatuzenenkoa, eskerrik asko. Ba, ahots gehiago jarriko ditugu, Bowserrena ez dakit gai izango naizen jartzeko, kostatu zait, sarrerakoa saiatu naiz egiten eta kostatu zait, zela lemakuntza bide batez. Ba, ondo daudela dirudi, ez da ikusiko kamera honekin, ondo daudela dirudi, printzipioz azala berriro azten ari zait, osea azkenean puntetan daukat ez da ikusiko hemen, albotan eta horrela. Eta, bueno, minik ez, 3-laugarren egunetikan ja min gutxi, eta desente. Minon ikusteo berriro tratamendua egin beharko didatela, así que. Berruga batzuk kendu dizkiate. Ireki eta berrugak ireki dauzkat ia esku guztietan. Orduan, esku hau gelitzen zait atzak ezin ditu dela erabili. Eta 4 haue bakarri ditut erabiltzeko. Orduan, ba tira. Ba, lana egiteko eta guztirako, ba, lana egiteko ere nahiko lan. NTSC baina itzakia proposagoa zeneukan, hori ere egia da. Ba hori, listo, hemen utziko dut, ez dago inor zuzenekoan, ez da? Erresetaren gainean jarriko dut, ba ez bada? Zuzenekoan ez dugu inor? Ta holaxe, ba, agur esango dizuet. Eskerrik asko zuei hemen egoteagatik eta bizitzari xarma emateagatik. Amaierako zera eta urrengo arte. Rekitarrak daude, ba rekitarrengana pasako gera. Eta nere aldetik itxoin gauzatxo bat egin dezaket, nere aldetik, bai, hemen rekitarrei raid egingo diogu, oldarraldia egingo diegu rekitarrei, oroitu, hemendik bazatuzte, oldarraldia letra larrietan idazteko gure rekitar maitei. Banoa, Spaghetti. Ravioli. Mamma mia. Eta orain bai, aruntzagoaz. Zaindu denak. Eta urrengora arte. Aio, eskerrik asko mendi pasatzagatik. Ravioli.